Bideo honetan, Talesen teorema eta eskalak azaltzen dira. Talesen teoremaren inguruan, Talesen teoremak antzekotasuna erabiltzen du zuzenean neurtu ezin den zerbait zeharka neurtu ahal izateko. Adibidez, demagun piramide honen neurria neurtu behar degula. Ez gia gai zuzenean piramidea neurtzeko. Piramide honek eguzkiarekin batera itzal bat sortzen du. Beraz, itzal hau bai neurtu dezakegula eta tente dagoen makil bat ere neurtu dezakegu. Aldi berean, makil horrek sortzen duen itzala ere neurtu dezakegu. Ikusten den bezala, triangelu bat sortzen da piramidearen altuera eta itzalarekin. Eta antzeko triangelua sortzen da makilaren eraginez. Makilaren altuera 1,5 metro da, eta sortzen duen itzala 2,87 metrokoa. Piramidearen altura ez dugu ezagutzen, hori da kalkulatu behar deguna, baina bere itzala bai kalkulatu dezakegula, 280 metro. Alde homologoak, piramidearen itzala eta makilaren itzala, eta piramidearen altura eta makilaren altura izango dira. Proportzionala hau izango litzateke, ezagutzen ditugun datuak ordezkatuz, gelitzen zaigun bakarra piramidearen altuera da. Hau ebatzi dezakegu, hemen zatitzen dagoen elementu hau beste aldera biderkatzen pasaz. Eta kalkulu hauekin piramidearen altuera zein den kalkulatu dezakegu antzekotasun propietatea erabiliz. Eskalei dagokionez, eskalak errealitatea errepresentatzen duen irudi bat dira. Eta bertan, errealitatearekin dagoen tamaina ezberdintasuna proportzioa adierazten da. Eskala, marrazki baten eta objektu errealaren arteko antzekotasunen arrazoia da. Adibidez, 1,200 eskalak adierazten du planoan 1 neurtzen duenak errealitatean 200 neurtzen duela. Adibide honetan, gela batean 3 metroko neurria jartzen badu, zenbat da hori errealitatean. Eta 2 kono neurria jartzen badu, metro ez, 2 eta 3 jartzen baitu, errealitatean zenbat da. Demagun zentimetroak direla. 3,5 neurtzen badu hemengo elementu batek, errealitatean 200ekin biderkatuta lortzen deguna emango digu. Beraz, 3,5 bider 200, 700 zentimetro izango lirateke. Beraz, errealitatean 7 metro neurko ditu jangelak. 2 neurtzen duena planoan, errealitatean, bider 200 eginez, 4 metro izango dira.